emanaldi bat Itaskungo tabernai, jake toki simbolikoa da Tolosantzako eta aurten itxi due. Bueno, berriz erikiko da, baina bueno, pixka simulatu dugu, itxiten dala, funeral bat ite deula, holako antzeko bat. Aitaren, semearen, Tolosako inotegie, izenea, amen. Uzturen endira egon ondorengo derrigorrezko geldialditzat izan duzu beti jatetxea. Kroketak janga alezizten zena, Tolosarra ezainpetotzat izendatuz. Gazteek, haien ajeari bote emoteko igande arratsalde ugaretan. Baina, zer da gazteek? Azkenean, berri berik ipan negula! Sukaldarik, batzuk bluto zatea geha, mendizalek bai, ze tipikoa da, eta apaizare sartu iteo, noski. Hemen, Espanen sartu ziaten nire seme alabak eta hemen gelditu naiz. Oain dela urte asko etorri nintzen Extremaduratik. Eta ja, hemen, euskera poliki-poliki ikasten juten da. Ni barman bezala, gehiena, alkola eta bebidas espirituales gehiena. Hemendik aia kendu dizkiate, baina medizinak bai baduteu. Bai. Hemen nago denetara. Gai geha, urrengo hilabeten ezkonduko geha, eta gure maitasuna betirako da. Adinak ez du inporta maitasunean, eta bueno, 20 urteko diferentzia, deukeu, bakarriko gehi, bai? Gure maitasuna oso fuertea danez, batea gaude Jurramendian, bai? Batukada brasileñoa, indeu. Uste zuen bezala superpolita favela bat zaiatu egiten, eta bastante ondo batea da, la verdad. Iga esango dizuet, eske dantzatzen supertxarra geha. Orduan, pues, ritmoa bastante hobeto emate deu, eta esan dugu, bueno, pues, behintzat zeuste politaiteko, porque bestela subentzioa. Etu geha, pixkatenak ezberdin mozorrotzen, baina, bueno, azkenen taldeka bezala antolatu geha. Talde batzuk antzeko, eta gure geha. Aurte alpinoko arkatzaz eta borrago mazatea geha, eta, bueno, kuadrilla erdia faltazaigu koloretako arkatz guztik. Zeingo jaten gaurko afaria eta gero, itxura txarra daka gaurko afarik eta ez dakit zeingo jaten, trampa emateu. Zure etxen guantxe honaiz eta hauden aurkituet. Osea, ikusi, imaginatu, nahiko pozi dago eta guen Tolosar guztiak kaleratea dira eta aprobetxatzen nahi geha. Horkenden parrokin, da, mesan nauzia zan garain, da, jendekin horrez barrun. Da, jo, esan da, da, kanpoete eta indako jende pilea. Da, esan da, hemen zerbait gaizkiten nahi, eta kalea. Gea Santiagorako bidian nastu gehan batzuk. Bueno, jente asko daula laguntzeko pronto, baina ez dakiu ba, ez dakiu inora iritsikote gehan. Guata geha musika orkestra bezala, ba, ja, giratzedunak musika instrumentu guztik. Aldarrikatzen Tolosako pensionistan duintasuna, eta hortako indeu dekalogo txiki bat. Pentsiolunak borrokan, no nos miren, unanse!
Iñaki de Rajastán. Se juega la mano en una tostadora que alcanza 300 grados centígrados. Bat, bin, ahí está. Competidor, Haikua, Mustafa, quítale. Vamos, bat, bin, ay, aguanta ahí, no hay trampa. Inauteriko kontrolak gero eta gehiagora dijoztenez, pentsatu dugu azkenen guztiok kargo batetik pasa barko gehala, eta horretan nahi geha, hasiera ematen. Hemendik pasa nahi duen guztiari, katxeo egin beharko dugu. Gea, jo bingo Tolosa, eta hashtag ta dena daukau, bingo Tolosa 2019. Importaz bazaizue xeringo naiz pixkat, Xeri. Bestela. Gabiltza, bingo, asunto sozialez, pixkat geha dena. A ber, inkaso kamarai, esan agur! Ametxe, etorri geha, pase bat eman ondoren, igar ondon, kafetxo bat hartuta kartetan jolastea. Ta hoxe, hilabak ikusiz, piztinan. Naturra ikustea, atxaldeko plana, udalako plana biztatea. Gaur udazkena dantza taldea gea. Ideia hartu deu beraiek San Juanetan iteuen dantza horrena edo, eta bueno, moldatzen jungea eta hau sortua. Urte batzu badamak zizkigu hemen artxibo aurren jartze geanak, eta bueno, tokia gustatzen zaigu, jende baki hemen egote gehala, eta orduan bai, goitz muitu berri zate deu lekua okupatzeko. Gu etorri geha hemen trentza batzuk saltzea Tolosa herria, eta ni Guariziri naiz, Guariziri. Carla Eiffel le modèle. Oui, ici dans Toulouse, dans l'autre desfile de modèles. Zerutikan etorri naiz hemendikan, ekin egotea, inauteri horietan abesti batzuk egitea, eta Riski. Bueno, ongi izan, eta salto asko egin eta hola. Go, be fight! Fuera! Toma por culo de ahí.